Pupu eta Lore bizi-bizi. Egan. Pupu eta Lore gogor ari dira egan egin nahian. Porrotxere saiatzen zen bere garaian. Horretarako, parkera joan dira. Bertan dauden txori eta tximeletak nola egiten duten aztertzen. Pupuk txoritxo bat dauka eskuan. Nola egingo ote du egan? Lorek tximeleta. Besoak azkarrastin du, eta lainoak ukitzen ahalegin du. Hortan ari dira saiatzen orain. Salto eta besoak astindu. Baina ez dute lortzen. Etxean berriz, erratza hartu eta hauts magikoekin igurtzi dute azala. Egan egiteko txoriek bezala, baina ez dute lortu. Egan egiteko beste ideia bat bururatu zaie. Kapa bana lotu dute lepo jiran, eguzkiari kili-kili egiteko desiran. Beren logelan ere saiatu dira, ohe gainetik salto gora, Saturnoren ondora. Puxikak askatzen ditugunean gora joaten direnez, puxikei gogor heldu eta baietzi zarretara heldu. Pentsatu dute bikiek. Egan egiten saiatu dira modu askotan. Ez dute lortu ordea. Ohera joateko ordua ere iritsi da. Eta biak goxo-goxo lo daudela, egan egitea lortu dute. Egunez eguzkitan, eta gauez ilargi argitan. Hegoak hazten zaizkie irudimen bizitan.